Joseba Urkiola gure lankideak protagonista badu, Barakaldoko jokalari Alavesen ibilitako Ian Uranga. Aurrera, Joseba. Alaxe da bai, Ian Uranga daukagu gaurkoa partidu berezia zen berentzat, eta bueno, azkenean puntu garrantzitsua ez da? Bai, bueno, azkenean partida joan den moduen, honentzat joko dugu, baina bueno, azkenean azkenengo 10 minututan, saiatu gara bigarren gola sartzen, baina bueno, bestatzen izan barko da. Dena den, gauza garrantzitsua da ez, gaurkoan aurkari gogorra zeneukaten Alaves, aurreko astean itxura nahikoa patxala eman zuen, gaurkoan lehen zatian jaia bigarrena sartuta erabaki utzi dute, baina zuek azkenak egonagatik ez diozue 3 puntuak Gasteiza eramaten utzi. Bai, bueno, nik uste partida nahiko ondo hasi dugula, da bueno, nahiko berdintuta gondala, baina azkenean gola sartu gute, da bueno, guri eskolokatu indigu pizkat, baina bueno, bigarren zatian bultzaten saiatu gara, da bueno, nik uste azkenean beraie bai poso joango dira puntu garagin. Denboraldia aurrera doa, jada zueri 12 jardunaldi geratzen zaizkizue, gutxi gora bera 36 puntu jokoan, posible ikusten alduzu oraindik ere, esperantzarik bai? Nik uste baietz, azkenean gorko borrokarekin, da mengo jendeakin nik uste dut, azkenean haber lortzen dugun, danon laguntzarekin, da bueno, lanean jarritu beharko da. Zalen ausardia eta animoak badauzkazue? Bai, oso gustora jokatzen da holan, da bueno, azkenean gorko partida oso polita jokatzeko, baina espero dugun honan jarraitxe urte guztia. Oso ondo eta zorte eduki